Bueno, bideoetan azterketako bigarren ariketa egingo dugu. Ariketa honek ditu 4 atal. Lehenengo atalean eskatzen digute kalkulatzeko hor agertzen den zatiketaren ondarra, baina zatiketa egin barik eta Ruffiniren erregla erabili barik. Bueno, orduan bakarrik eratzen zaigu bide bat. Eta gogoratu bide hori dela ondarraren teorema. Teorema horrek dino, olako zatiketa baten ondarra dela polinomioan ordeztea, hala, izaren ordez sartzea honen kontrako, onartuko da -b. Hala, kasu honetan, ingo dugu, -b bider -b ber lau, ken -b ber hiru, gehi -b ber bi, ken bi. -b ber lau da 16. 16 bider -b, -32. -b ber hiru da -8. Bider gehi 8. -b ber bi da lau, eta ken bi. Danetan, hemen da 12 ken bi mar, -32 ken amar, -22 da ondarra. Vale. Bigarren atalean, eskatzen digute, esateko zer nahi duen esan. -3 zenbakia pxaren polinomioaren erro bat dala. Bueno, hau, definizioa da, zenbakia da pxaren polinomioaren erroa, baldin eta polinomioan barruan ordezten badugu izaren ordez -3, zoren moten badago. Horrek esan nahi dago, p-3 0 dala. Badauz beste gauza batzuk gertatzen direnak zenbaki bat erroa damian, baina ez da erroren definizioa. Adibidez, x zati x gehi hiru, zatiketa hori zehatza dala, edo zatiketa honen erroa, ondarra 0 dala, eta holakoa. Baina definizioa hemen dagoena. P-3 berdin 0. Zen, eskatzen digute kalkulatzeko hirugarren mailako polinomio bat, -3 dauguna erro bakar moduan. Bueno, hau egizateko gauz adibide batzuk, baina normalean nire gomendioa da hastea gauza errezenekin eta gero izkate adibidez. Ezagutzen dugu polinomio bat anulatzen dana -3 danean, sinpleena izango zen x gehi hiru. Hirua sorrezuta 0 moten da. Baina lehenengo mailakoa da. Zeran lortu hirugarren mailako izaten? Horren simple. Berriro ipiniz. Eta gainera, -3 izango da erro bakarra. Badago beste aukera bat, batek indakoa da x gehi hiru, bidertzea bigarren mailako bateaz ez daukona errorik. Ezin da nahi eskonposatu. Adibidez, izkarreko gehi bateaz. Polinomio hau, da hirugarren mailakoa eta erro bakarra -3. Eta amaitzeko, berriro ondarraren teoremaren erabili behar dugu. Kalkulatu behar dugu karen balioa honako zatiketa honen ondarra -9 izateko. Ondarra denez, polinomioaren balioa -2an, ipiniko dugu, p-b berdin -9. Hau da, ekuazio bat atara behar dugu eta k bakanduko dugu. Da, b bider -b ber lau, ken k bider -b ber hiru, ken 8 bider -b, ken k gehi 6, ikurra gartuta, berdin -9 izan behar dela. -b ber lau da 16 bider bi 32, -b ber hiru da -8, -8 bider -k da gehi 8k, -8 bider -b gehi 16, ken k gehi 6 berdin -9. Kak bakanduko ditugu da 7k izango da bestalderuntz eraman danak
minus irurogeta iru. Hau da, K izango da minus irurogeta iru zazpiren, hau da, minus bederatzi. Kasualidades ondarren besteko, baina kasualidadea.